Zerutik, iparraldearen edertasunak eta bertako istorioek unkitu egingo gaituzte. Izaera eta pasarte unkigarriz beteta dago iparraldearen historia, Lapurditik Zuberoara, sua, itsasoa eta harria oinarri dituena. Lurrau, korsarioen eta piraten babesleku izan zen. Aristokratak eta zinema mutuko izarrak liluratu zituen. Hemen, bizirik dirau gure usadioen arimak, eta herri naiz paisaien xarmak gure idazle, bertsolari eta artisten inspirazio iturri izaten jarraitzen du. Suak goxatu zituen sukaldeak, eta sekula sorgin izan ez ziren emakumeak erre. Hau ez da bidaia soil bat. Hau begirada bat da. Zerutik herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itsaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Ipar Euskal Herrian zeharreko abentura, Lapurdiko kostaldean hasiko dugu eta Aturri ibaian gora joango gara. Ibai honek, Baionaren garapena bultzatu du beti. Duela 17 mende, erromatarren lapurdun zen garaitik. 10 kilometro barnerago, Aturrik eta Errobik bat egiten duten puntutik, Baionak Euskal Herriko Amsterdam txikia dirudi. Bi ibaiak funtsezkoak dira hiriarentzat eta izena ere ematen diote. Baiona, ibai ona. Baionak 3 auzo ditu. Baiona handia, erromatarren kastro baten gainean eraikia. San Izpiritu auzoa eta hiriaren benetako bihotza. Baiona txipia. Kaleek ongi etorria ematen digute, abegikortasunez. Hiriko erdiaroko zabalgunean merkatu bat dago, xarma modernista duena. Eraikinak 3 hamarkada besterik ez ditu, baina jatorrizko galeriak 19. mende erdialdekoak dira. Baionako zaindaria San Leon da. San Leon, paganoak, baskoiak eta bikingoak kristautzeko asmoz iritsi zen ona. Baina ez zuen lortu. Bikingoek burua moztu baitzioten. Kondairak dioenez, santuak bera burua jaso eta bere bordara eraman zuen. Errobi ibaiaren gaineko muino batera. Leon, Baionarren aurrera agertzen da oraindik ere. Urtean behin hain zuzen ere. Udaletxeko balkoitik, festetan, hiriaren ikur gisa. Bikingoak hemendik pasatu ziren. Baiona inbaditu zuten, bertan geratu, eta Atlantikoko kostalde oso arpilatzeari ekin zioten hemendik abiatuta.
Ariketa, 986 urtean, Baskoniako dukeak hiritik kanporatu zituen arte. Bikingoek Baionako bihotzean zuten beren tenplua, eta han gurtzen zuten Odin, gerraren eta heriotzaren jainko eskandinaviarra. Toki horretan, gaur egun, Santa Maria katedrala dago, Ipar Euskal Herriko tenplurik handiena. Bere orratz ikusgarriek zerua zulatzen dute lurretik 70 metrora. Kristautasuna paganoen kultuei gailendu zitzaien azkenik, hala edapenean nola tamainan. Tenpluetatik haratago, Baiona, gotorleku eta toki estrategikoa izan da historia osoan. Bere burua babestu beharrak, hainbat eraikin, harresi eta gotorleku arrasto utzi dizkigu. Eta hainbeste bataila izanik, ez da harritzekoa bertakoek arma berezi bezain hilgarria asmatu izana. Baioneta. Baiona utzi eta itsasora itzuliko gara. Hondartza amaiezinetan banatuta, Bigarren Mundu Gerrako bunkerrak aurkituko ditugu. Aturriren bokalean, altxor hau nabarmentzen da. Izadia parkea. Biodibertsitatearen santutegi hau, kostaldeko dunak eta urmaelak babesteko sortu zuten, eta padurek eta basoak bat egiten dute bertan. Hegoalderantz joko dugu, Angeluko areatza apartan barrena. 4 kilometro eta erdi ditu, eta Euskal kostaldeko hondartzarik luzeenetakoa da. Aitzarte lurmuturreraino iristen da. Hemen dago, dotore, Biarrizko itsasargia. Argi honek gidatu ditu arrantzaleak momentu ilunetan, eta horietako askoren bizia salbatu du. Izan ere, nazioarteko turismoarentzako erakargarri bilakatu arte, Biarritz, Ipar Euskal Herriko portu nagusia izan zen balea arrantzan. Aldatu dira gauza gero. Izan ere, hau izan zen surfa egin zen Europako lehen lekua, eta egun, olatuen gainean ibiltzeko Euskal Herriko tokirik onenetako bat da. Zibili nahiago duten herritarrek, Ama Birjinaren aitzeraino paseatzen dute itsasoaren gainetik. Hark zaintzen ditu arrantzaleak. Aitz berezia da, eta Eiffel dorrea gogorarazten digun burdinazko pasarela bat zeharkatu behar da ona iristeko. Batzuek, Eiffelek berak egindakoa dela uste dute. Ez da egia ordea. Napoleon hirugarrenak Cyber tailerrei eman zien pasarela eraikitzeko enkargua. Eiffelen lehiakidei, alegia. Bertako ur termalek eta klima zoragarriak nabarmen handitu dute aspalditik Biarritzen xarma. Ondotxo zekien hori Eugenia de Montijo, Napoleon hirugarrenaren emazteak. 1853an Bil Eugenie eraikiarazi zuen. Eraikin ikusgarri honek Hotel du Palais hartzen du gaur egun. Zenbaitek diotenez, Eugeniaren omenez du oinplanoak E-forma. Erromantikoa ez da? Gezurra ere bai. Frantziako jauregien ohiko oinplanoa baita. Enperadore enperatrizen bideari jarraiki,
Gorteak ere oporleku liluragarri honetaz gozatzea erabaki zuen eta bertan kokatu zen luxuzko etxeotan. Hondartza handiaren aurrean eraiki zuten Belbu kasinoa, Belle Epokeren xarma duena. Baita Barrier kasinoa ere, Euskal Herriko Art Decoaren adibiderik onenetako bat. Garai hartan beraz, Biarritz zen nahitaez egon beharreko lekua. Bertako etxeek monarkiak eta beste pertsonalitate batzuk ere hartu zituzten lehenengo mundu gerran. Hala nola, Coco Chanel. 20ko hamarkadako urte zoroak iritsi ziren. Jasa eta swinga, eta Pariseko eliteak jauregi hauetan atera zien zukua. Europako eta Errusiako nobleak Charlestona dantzatzen ari ziren bitartean, pobrezia gero eta gehiago ari zen zabaltzen Europa erdialdean. Bigarren mundu gerrak denboran hiltzaturik utzi zituen kostalde honetako bunkerrak. Getaria, arro dago balea zaleen herria izateaz. Bertako dantzariek iragan hori ohoratzen dute, herriko etxearen aurrean arpoin xorrotxa dantzatuz. Balea arrantzak elikatu zituen getariarrak duela 2 mende baino gehiago. Eta aztarna horrek bizirik dirau haien ariman. Baita arrantzalek balea arrastaka eraman eta zatikatzen zuten arrapalan ere. Mila 1864an trena iritsi zen. Trenak eta geltokiak iraultza ekarri zuten herri lasai honetara, udatiar eta turistak erakarrita. Haietako batzuek, antzina, luxuzko hotel izandako Getaria erresidentziaren Art Deco arkitektura ezagutzeko aukera izan zuten. Hemen, udako egun luzeez eta gauz zoragarriez gozatu zuen Charles Chaplin artistak. Zeharo maitemindurik baitzegoen Ipar Euskal Herriarekin. Baita Vasily Kandinsky pintoreak eta Maurice Chevalier kantariak ere. Art Deco hori bera eta euskal estilo berria, itsasoan izeneko pasarelan ere badaude. Getariarrei izugarri gustatzen zaie, herriaren beste ikurretako bada. Bertako etxeek ere estilo tradizional hori dute, Ipar Euskal Herriko etxeetako aurrealdeetan horren nabarmena dena. Santa Barbara kaperatik Donibane Loitzunera goaz. 17. mendean korsarioak jabetu ziren badia honetaz. Beren operazio basea jarri zuten hemen, Frantziaren etsaien itsasontzi oro arpilatzeko asmoz. Ingalaterrako itsasontziak, Holandakoak eta batez ere Espainiakoak. Donibane Loitzuneri suge gorrien abia esaten zioten, itsaslapurretarako baimena zuten piratengatik. Joanes Suigaratxipi, Jean Lafitte eta Michel Etxegorria adibidez. Azkeneko honek, Karibe itsasoan izua zabaldu zuen, Drake kapitainak eta bizarbeltzek egin zuten bezala. Ziotenez, hauetako zenbaitek bihotza ateratzen zieten biktimei eta jan egiten zuten oraindik taupaka ari zela. Donibane Loitzuneko erdigunean, San Juan bataiatzailearen eliza da jaun ta jabe, toki goxo eta berezia. Ipar Euskal Herriko bigarren tenplurik handiena da, Baionako katedralaren atzetik, eta herriko arrantzale arimarekiko lotura estuari eutsi dio.
sabaitik zintzilik dagoen itsasontzi harrigarriak barometro lana egiten zuen. Antzina, arrantzaleak ez ziren behin ere itsasora ateratzen ura kontsultatu gabe. Eliza honetan, Luis XIV eguzki erregea eta Maria Teresa Infanta ezkondu ziren 1660an. Eguzki erregea, Donibane Lohitzuneko alde zaharrean bizi izan zen hilabetez, ezkondu zenean. Oso gertu, Meso Madameko labeek bete-betean jarraitzen dute lanean oraindik ere. Eguzki erregearen ezkontzarako egindako makaronak bertatik atera ziren. Maurice Ravel, bolero ezagunaren egilea, Ziburun jaio zen. Rabelek beti esan zuen euskal arima zuela. Hain zuzen, euskaraz mintzo zen Ziburuko herrikideekin eta zenbait musika pieza ere sortu zituen gure hizkuntzan. Bere etxea ibaira begira dago eta berezia da ingurukoekin alderatuta. Amsterdami egindako omenaldi benetakoa dirudi. Urdazuriren bokalean, gondairak eta historiak elkarri eskua ematen diote zori gaiztoan. Donibane Lohitzune eta Ziburu artean, sutan erreta hiltzen 1609an sorgintzat salatu zuten azken emakumea. Bertakoek diotenez, Maribon, sugarretan etengabe dantzan ibili zen desagertu arte. Horregatik esaten diote, dantzaria. Inkisizio ilunak emakumeen kontra egin zuen bereziki. Erabateko fanatismo hartan, herrikideen arteko ezin ikusien eta izuaren ondorioz, funtsik gabeko salaketa ugari izan ziren, eta haiek heriotza zigor beldurgarriak ekarri zituzten.
Egangoaz kostalde ikusgarri honetan zehar, Zokoaraino. Hegoaldeko ertzean, Zokoako gaztelua du. Sendo, gotorleku ikusgarria da, badia babesten duena. Gaur egun itsasoaren erasoetatik, eta lehen inbasioetatik. Hendaiara bidean, gatzak estalitako itsaslabarra eta harritolesdurak ditugu lagun. Horra euskal kostaldearen ikuspegi zoragarria. Hemen, Atlantikoak baso eta larreetako berdeari uzten dio protagonismoa. Alfombra bigun honetan, Abadia gaztelua nabarmentzen da. Zinez, harribitxi ederra. 1864an sortu zuen Frantziako garai hartako arkitektorik entzutetsuenak Anton Abadiarentzat. Sekulako pertsonaia zen. Abadiak euskarazko literatura sustatu zuen, baita lore jokoak ere, eta euskal pizkundearen garaian gure poesia, musika eta dantza berreskuratu zituzten kultura jarduera haiek. Horregatik, Abadiari euskaldunen aita esaten diote. Baina are gehiago izan zen. Esploratzaile nekaezina, astronomoa eta geografo abenturazalea. Etiopia kartografiatu zuen eta 14 hizkuntza zekizkien. Abadia gazteluaren ondoan, Dunbarri luzea eta Dunbarri zabala daude. Zenbaitek diote, bi haitz handi hauek antzinako Baionaren arrastoak direla. Urak irentsi baitzuen orduko Baiona ura, zigortuta, bertako biztan leketziotelako eskale bati lagundu nahi izan. Beste batzuen arabera, gentil batek haitz handi bat bota zuen Baionako katedralaren kontra ura suntsitzeko asmoz. Haitza, Hendaiara besterik etzen iritsi ordea, eta bitan puskatu zen erortzean. Hendaiarrek Ipar Euskal Herriko hondartzarik onenak dituztela diote, eta harro daude horretaz. Hondarraitzu ikusi besterik ez dago, 3 kilometrotik gorakoa. Duela 2 mende, bainuetxetako turismoak areatza honi erreparatu zion itsasoan bainuak hartzeko. Bada Hondarraitzu hondartzaren aurrean eraikin bitxi bat. Kruasie kasino zaharreko arkuei begiratuz gero, ezinezkoa da Kordobako meskitarekin ez gogoratzea. Estilo arabesko bera dute, baina hori bai, 1000 urteko aldea dago bi eraikuntzen artean. San Bizente Elizako dorretik Txingudiko badiara gerturatu gara. Hori izan da mendeluzez Hendaiako xarma nagusia. Zorioneko batzuek paisaia idíliko hau ikusten dute egunero etxeko leihora ateratzen direnean. Pierre Loti zen horietako bat. Loti, bista eder hauetan inspiratu zen Ramuntxo kontrabandistaren abenturak idazteko bere bakarretxean. Bidasoa ibaia Lapurdi eta Gipuzkoa arteko muga naturala da. Eta badakigu, muga beti dela trukerako lekua eta negozioetarako lur emankorra. Negozio horiek legezkoak izan ala ez. Bizia eta heriotza bereizten dituen marra ere izan daiteke muga, gerra garaian. Horregatik, Hendaiatik pasatu ziren gerra zibiletik iesi, leku seguru bila abiatu ziren gure senidetako asko. 1940ko urrian, Hitler eta Franco hemen elkartu ziren, isilpean, bagoi batean. Baina ez zuten deus adostu. Bidasoaren erdian, Hendaia eta Irun artean, Faisaien uhartea dugu. Eta asko daki horrek ere adostasun eta desadostasunei buruz.
Hemen sinatu zuten 1649an, 30 urteko gerrari amaiera eman zion akordioa. Pirinioetako ituna. Horrela zehaztu zen behin betiko Espainia eta Frantziaren arteko muga, eta Faisaien uhartea munduko kondominio txikiena bihurtu zen. Irunen esku egoten da urte erdiz, eta Hendaiaren esku beste urte erdiz. Bidasoa alde batera utzi, eta Lapurdiko bihotzean barneratuko gara Urdazuri ibaian gora. Benetako altxorra dugu zain. Larrun mendiko tontorrak 900 metrora bista ikaragarri ederra du. Atlantikoko apareraino ere iristen dena. Harrizko erraldoi honen erraietan, bizirik dago oraindik duela 200.000 urte, Pirinioak astindu zituen erupzio volkanikoaren taupada. Gailurreraino, kremailera tren txiki bat igotzen da 1924 urtetik. Eugenia Enperatriza, Napoleon hirugarrenaren emaztea, mendizalea zen eta modan jarri zuen honaino igotzea. Horren ondoren eraiki zuten hain zuzen ere, gailurrera doan trena. Obelisko honek enperatrizaren lehen igoera hura gogorarazten du. Baina beti ez da giro izan Larrunen. 17. mendea hasieran, Pierre de Lancre inkisidoreak, dozenaka pertsona hiltzea agindu zuen berak, Larrungo gailurrean akelarreak egiten zirela esan zuen. Halako salaketa batek heriotza zigorra ekar zezakeen garai hartan. Larrun magalean, gotorleku bitxi baten aztarnak daude. 6 puntako izar baten forma du eta korrale handia esaten diote. 1813an, Wellingtonen 40.000 soldaduk Napoleonen armadaren kontra egindako bataila gogorarazten digu gotorleku honek. Xareta izeneko lurralde txikian sartu gara, Zuaiztiaren lurraldean. Ipuinetako lurralde magikoa dirudi, izugarri ederra da, eta 4 herri hartzen ditu bere baitan. Sara, Ainoa, Zugarramurdi eta Urdazubi. Hemen, jendea mugaren bestaldera eramaten zuten mugalarien pausoak eta korrikaldiak entzuten dira oraindik. Baita kontrabandistak xuxurlaka ere. Jarduera hori, funtsezkoa izan zen Xaretako bizilagunentzat. Aita Barandiaranek, bere antropologo eta arkeologo begiradaz, urte luzez ikertu zituen Sarako leize ederrak. Honako hau da lehen aldia drone bat Sarako leizean sartzen dena. Honi esker, Barandiaranek koba hauetan izandako esperientzia paregabearen antzekoa biziko dugu. Ataungo arkeologoak gure herriaren historia aurrea berreskuratu zuen eta irakatsi zigun duela 50.000 urte gizakiak bizi izan zirela leize hauetan. Saran badakiten oski, orduak pasatzen direla, baina hain da ederra, ezen denbora gelditu egiten baita herri honetan, esaera zahar batek dioenez. Kale hauetan ibili zen eta ziur asko inspirazioa ere topatu zuen Pedro Axular, idazle eta apaiz Urdazubiarra. Axularrek idatzi zuen gero, euskal literaturan mugarri izan zen obra. Sara, pilotari bikainen sorlekua ere bada. Ezagunena, Victor Iturria da.
Iturriak ederki jaurtitzen zituen granadak eta haiekin Alemaniarren tankeak leherrarazi zituen Bigarren Mundu Gerran. Benetako heroia. Hemen jaio zen beste pertsona ezagun bat ere. Alberto Palacio Elizaga, Portugaleteko zubi esekia diseinatu zuten bi ingenierietako bat. Sara bezain xarmangarria da haren ahizpa Ainhoa. Ainhoa da ondoen zaindutako Ipar Euskal Herriko herrietako bat. Antolamendu berezia du. Kale bakarra eta bi alboetan Lapurdiko ohiko baserriak. Ez du parekorik. Etxeen egiturak gorriz tindatuta daude, jatorrizko idi odolaren oroigarri. Etxe hauetan oinarritu zen hain zuzen, euskal estilo berriko arkitektura, 19. mende bukaerakoa. Giro lasaia nagusi da Ainhoan gaur egun, baina garai latzak ere izan dira. 1626an, 30 urteko gerran, Espainiako soldaduek su eman zioten herriari. Andre Mariaren jasokundearen eliza, Ainhoaren erreketaren ondoren berreraiki zuten. Otoitz egitera ez ezik, babesleku bilare etortzen ziren herritarrak, ona, gerra garaian. 16. mendera arte, hilobiak elizen barruan egoten ziren. Familia bakoitzak berea zuen, baina barrualdea betezenean, ehorzketak kanpoaldean egiten hasi ziren. Hori bera gertatu zen Ainhoan, bertan ugari dira estela formako hilarriak. Iturria baserriaz ere harro dago Ainhoa. 1657koa da eta goi mailako sukaldaritzaren tenplu bihurtu da. 1960an jatetxe ireki zutenean, antolamendutik kanpo zegoela ohartu ziren. Elizatik 87 metrora zegoen, baina 100 metroko distantzia behartzen gutxienez, tenpluaren eta edozein tabernaren artean. Birritan pentsatu gabe, jabeek baserria harrizarri desegin zuten eta berriz ere eraiki gero, baina elizatik 13 metro urrunago. Egangoaz, agur esan diogu Ainhoa politari Arantzako ermitatik gure sustraiekin bat eginik. Sortu naiz eta kantuz nahi bizi, kantuz igortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dudaino zerbait irabazi, kantuz gostura ditut guziak irentsi, kantuz ez dut beraz hiltzean merezi. Kantuz iragan ditut gau eta eguna, kantuz ekarri ditut grinak eta lana, kantuz biltzen dituen aldeko laguna, kantuz eman dauztate obra gabe famak, kantuz hartuko nauia zeruko jaunona. Kantuz eman izan du zonbaiten berriak, kantuz atseginekin erran ez egiak, kantuz egin behar ditut usua frutuiak, kantuz aitortzen ditut ene merkatuiak, kantuz eginen ditut nik penitenziak. Kantuz egin ez geroz munduian sortzia, kantuz egin behar dut ontsala ziltzia, kantuz emaiten badau jenkoak grazia, kantuz irekiko dau San Pierrek atia.
sortzia, kantuz egin dezadan zeruan sartzia. Kantuze horrezate hiltzen aizenia, kantuzen elagune harturik airia, kantuzariko zaizkit lurean txantzian, kantuzango utziko diotet munduan, kantuze horrezate hiltzen aizenia, kantuzen elagune harturik airia, kantuzariko zaizkit lurean txantzian, kantuzango utziko diotet munduan, kantuzaz diten beti nita zorozia. Ezpeletak zuri-gorri egin digu harrera, fatxada zurietako piper sortekin. Ezpeletako piperrak mundu osoan dira ezagunak. Duela mende bat eskas, hasi ziren piperrak landatzen, baina hala ere, benetako ikur eta ipar Euskal Herriko altxor gastronomiko bihurtu dira, inongo zalantzarik gabe. Beste ikur bat ere badu herriak, Ezpeletako baroien gaztelua. Jatorrizkoa duela 1000 urte eraiki zuten. Azken baronesak, umerik izan ez zuenez, herriaren esku utzi zuen 1684an. Horma hauen atzealdean, erakusketak bisita daitezke gaur egun. Ekialderantz Iparla mendiko tontorra gainditu eta Nafarroa beheran barneratu gara. Hemen lasaitasuna da nagusi, eta presa, erloju eta agenden tiraniatik askatzen gara. Baigorriko mahastiak begiak ikusteko gai direna baino harago edatzen dira. Hegalean behera zabaltzen dira, eta agerikoa da merezi duela matx hauetatik aterako den ardoa dastatzea. Baigorri, ibai gorria, aldudeko bailarako sarrera da. Lurralde honetan, amuarrain apartei egin behar zaie kaso. Leku honetara gerturatuta, denboran barrena bidaia egiteko aukera du. Artzain herri idiliko honetan, etxauzia gaztelua nabarmentzen da. Hemen bizi izan ziren Baigorriko bizkondesak mende luzez. Charles Chaplinek ere gozatu zuen bertako gela zabalez. 3 uda pasatu zituen etxauzian. 1925 eta 1931 artean. Esan genezake beraz, Chaplinek Ipar Euskal Herrian Getaria eta Baigorri maite izan zituela. Errobi ibaiak Donibane Garazira garamatza, Nafarroa behereko hiriburura. Donibane Garazi, Orreagako mendatera daraman bide estrategikoan sortu zen. Doneiakue bidean. Pirinioak zeharkatu baino lehen, erromesek egin beharreko azken etapa da hauxe. Erdiaroko aztarnek agerian uzten dute zenbateko garrantzia zuen herri honek Nafarroako erresuman. Erresumaren giltza esaten zioten Donibane Garaziri. Hiria babesten zuen harresiaren alboan, Andre Mariaren jasokundearen eliza dago, Ipar Euskal Herriko tenplu gotiko nagusia, Baionako katedralaren ondoren. Baina eliza honetan beste zerbaitek ere ematen du harreta, hormen koloreak. Arrosa koloreko harri dotorez egin zituzten hormak. Arradoiko barrobitik ateratako harriaz, alegia.
Oso harri garestia zen eta horregatik herritarrek ateen eta leihoen markoak egiteko baino ezin zuten ura erabili. Eta ororen buru, Zitadela. Nafarroa beherako hiriburua etsaien balizko inbasioetatik babesten zuena. Hemendik oso gertu, Bernat Etxepare ibili zen erretore lanetan. Etxepare nafarrak ezagutzen dugun euskarazko lehen liburua argitaratu zuen 1545. Lingue Vasconum Primitie. Zuberoan barrena sartu gara. Euskal Herriko lurralderik ez ezagunenetako batean. Mendiz inguratuta dago eta horrek zuberotarren arima moldatu du. Horren beste, ezen hitz berezi bat duten bertakoak ez diren euskaldunak izendatzeko. Manexak. Ohitura errotuak dituen lurralde honetan, kanpandorreek 3 punta berdin dituzte gainaldean. Herri tradizioaren arabera, Kristo eta 2 lapurrak irudikatzen dituzte kalbarioan. Zuberoako bihotzean iruri dago. Frantsesez, Troisville. Gaztelu honetan bizi izan zen Trevilleko kondea. Frantziako Luis XIII erregearen mosketarik konpainiako ofiziala. Bai, horixe bera. Alexandre Dumasek 3 mosketarien kapitain bihurtu zuen ura. Are gehiago, Atos, Portos eta Aramis ere inguru honetakoak ziren. Maule eta Lextarre 2 auzo dira eta Zuberoako hiriburua osatzen dute. Uhaitza ibaiak bereizten ditu biak. Maule espartinengatik da ezaguna. Espartinak egiteko lantegietara ainarak etortzen ziren urtero. Emakume gogorraiek erronkaritik ateratzen ziren, Nafarroatik, Pirinioak zeharkatzen zituzten elurretan gona eta espartinak jantzita, eta ona iristen ziren soldata ateratzeko. Herri hau, 11. mendean sortu zen Nafarroako errege Antxo nagusiari esker. Mauleko gazteluak bailara osoa zaintzen du kokaleku estrategikoa izanik. Errespetua ematen du harrizko gotorleku honek. Sarbidea ematen dion 3 arkudun zubiak bezala. Baina bertako kainoietako bat odolez zikinduta dago. Gertaera izugarri baten lekuko izan zen. 17. mendean, nekazariak bertako agintarien kontra matxinatu ziren. Bernard Goyenetxe apaiza zuten buru, Matalaz. 1661 atxilotu eta Mauleko gaztelura eraman zuten, eta heriotza zigorra ezarri zioten. Burua moztuta hil eta haren burua gazteluko kainoi batetik zintzilik utzi zuten. Baina burua moztu baino lehen, Matalazek bere azken guraria adierazi zuen. Zuberotarrak jaiki zitezela tirano arrotzen hiltzeko. Gazteluan godalet dantza eskaini nahi izan digute. Txerreroak, kantiniersak, zamaltzainak, entxeinariak eta gatuzainak inauteria ospatzen dute. Lagun arteko jolas moduan hasi zen ura, Zuberoako maskaradaren ekitaldi nagusia bihurtu da. Gure bidaia hemen amaitzen da. Adio, Ipar Euskal Herri. Korsario beldurgarrien etxe, haitzek eta kresalak bat egiten duten leku. Dotoreziaren eta belepokeren paradisu eta baretasunaren atxeden toki. Zeure izaera txiki eta xumean datza iraganeko, oraingo eta geroko jakintza.
Lurra deitsu honetatik daramazagu letrak eta dantzak, eroiak eta usadioak, geure kulturaren ezur mamiak oro. Gure bihotzean bizirik jarraituko dute, Ipar Euskal Herri xarmante eta ederrak, eta bere izaerak.